Neskak ezin dira berraiek bakarrik bidaiaga joan. Arduradun bat behar da, ezta? Ba, zeu zara. Nik ez dut harturatun moduan balio. Orduan nik ere ez. Zuek lagundu beharko diezue. Ha, guk ezin du. Bai horixe. Langabezian zaudete. Ich will springen. Zenbatera dago Berlin? 2.000 kilometrora. Baina futbol txapelketa izan balitz, amekin joango ziren. Ez mutilak izan balira? Jakina, hori desberdina izango zen ez konparatu bata bestearekin. Eta la kafeteri dago Uber. Esan dizut ulertzen dizudala. Merci beaucoup. Zuek ikusi eta pentsatzen. Aukera bat gaitu duzu. Dena. Oraintxe Paris zeharkatzen ari gara, Frantziako hiriburua. Hori da Paris? Barakaldo ematen du.